Biztan denez, Polizia Akademia berria sortu dut. Ni bakarrik eta inoren baimeni gabe. Txirrimirri eta txiribiton, presente, ar! Anarkistak, oetortzeko esan dut, ar! Baina, itzuliko, alzarete ona, derrepentean, ar! Gaizki etorriak karkauteko akademia honetara. Hemendik gizonduta irtengo zarete. Gizonduta! Opena, txibiton, igeiago izentzen baiz, ez tan behinu! Egurmendik komandantea fasista nauzue. Ar! Kontxo, Egurmendi familiakoa! Ba ez daukazu bat ere patxista itxurarik, eh? Hori bai, argi dago, ez zarela lazkau txikiren lehen guzua, eh? Hemen balorazioak neuk egiten ditut. Ar, zuek, jauna, bai jauna, esan behar duzue. Jauna, bai jauna! Senyora, bai, senyora! Aizu eta nola dakigu, metan hemen... Agintzen duzu da zuk, eh? Ez du ematen, autoridadea handia duzunik, eh? Pena, ze patxista busketa, eh? Tira, entrenatzen hasiko gara. Txirri mozoloa, giharrak sendotzera. Ar! Jauna, bai jauna! Biltartean, mirri eta txiribiton, koefiziente intelektuala neurtzeko testa egingo duzue. Ar! Arrix, hor! Demonio, zuesa, ya. Zen bat kilometro dagoen... Pamplonatik Iruña da! Sokorro, txiribiton lagundu! Hale! Hale! Rekuta krokodiloa! Eman egurra! Ar! Naizola! Baina, zuzer zara, bozeolaria ala pinpilin pausa. Kendu paretik, neukerako txiko izuteta. Kendu, horrela egiten da. Horrela... Horrela... Eta horrela... Egurmendi jauna, siesta berba behar duzuzuk hori egia da. Jauna, ondo egin, jauna! Pelas, copelas, chetaco,
papela, zora indik ez dut asmatu, zenbat kilometro dagoen, Pamplonatik Iruñara. Bigarren recluta, presente, ar! Txiririko pion, ire txanda. Zuk artillero itxula daukazu. Zu karkauteko kanoi arriskutsuaren arduraduna izango zara. Ar! Arerio bat txikitu behar dugu. Xetu! Lehenengo, koordenadak interpretatu behar dituzu. Gero, kanoia piztu. Eta azkenik, tiro egin. Ulertu duzu? Koordenadak, zua hemen, eta tiro egin. Arr! Tonto mozolo honek asko itian pikutara bidaliko du! koordenadak, lau gradu, iparraldera! 8 gradu, hegoaldera! nahaztu egin naiz! Nahaztu egin naiz, dai! Zera, 6 gradu, ekialdera! Eta 17 gradu, mendebaldera! Baina mozolonek akatu egingo nauta, akatu egingo nazu, baina benga, apuntatu berriro, 4 izobara, eskerrera, eta segi popatik hartzera! Stop! Demostrazioa egin beharko du Egurmendi komandanteak. Arr! Txiribiton, makurtu! Zer! Artillero, zer gertatzen da? Ez dut ulertzen, kendu, neuk begiratuko dut. Tira! Ez dut ezer ikusten, baina zer da gertatzen dana? Ez dut ezer ikusten! Tropa garaite zinaren azken aukera zara. Azkena eta bakarra! eliteko soldadua izango zara. Sekretu guztiak ikasiko dituzu eta txapel gorria ez, boina berdea izango zara. Boina berdea, oso ekologikoa! eta ze arma erabiliko dut? Tiragoma atomikoa? Ez. Granada. Granada supersonikoa, gogoratu aginduak. Eraztunak kendu, 1, 2, 10 arte zenbatu. Eta 3, eraztuna jaurti eta granada poltsikoan gorde. Ulertu duzu, azaburu? Bai, señora! Eta bestela erreklamazio horria eskatu eta informe desinformatua pasako diet, egitari inkompetente. Bai, señora eta señora! Tira, at! Nola esan du, granada ez, granada kendu, eta eraztuna bota. Ez, eraztuna kendu, eta ero eraztunarekin piertzin bat egin. Ez? Ez. Aizue, esade, fundamento pixka bat ez, dana bat ere itziten bat zue, honek firin faran ematen du eta, Nola esan du? Badakin nola esan duen, esan du?
Eraztuna kendu. Klas. Gero amar arte kontatu ez. Eba, bi eta malau. Eta gero, zenarekin, ba, zenarekin, nahi dudan nahi, dego. Nahi dudan, ez da, ez da, Ea, Errepublika, gora, eopa! Aito! Urrengoan, Basurde Akademia jarriko dut. Bai, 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 bai. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, altapagora, izerditan, izerditan, koskondietan, salto kanabil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, altapagora, izerditan, izerditan, koskondietan, salto kanabil, korrika noa bidez zapaletan. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Txirri, txirri, txingo, txango, txungo. Pagotxea lagunak, oporretara goaz Hawaira! Herrien arteko adiskidetasuna eta laguntasuna bultzatzera goaz. Adibidez, haien kultura aberatsa zurrupatuko dugu guk, eta trukean Euskal Herriko produktorik ederrenak emango dizkiegu opari. Ba, Tolosako babarrunak, Gernikako piperrak, Bergarako tostoiak... Ibai tostoia, i! Tira, haize, ikusi alduzu, txiribiton? I, Torre Bruno! Zertan ibili haiz, eh? Etzan ina egiten? Ondo zeok, martxa honetan ez gaituk ez sekula santan jauera joango. Tira. Artzak txartela. Egazkineko biletea. Kari. Iber beti bezala. Jantalo, hau papotolo. Nik berriz, bilete, embajadore biletearekin egingo dut bidaia, eh? Baina, ekartzak, hainbat hobeto pentsatu diat, ekartzak, eta baizpa ere, hemen gordeko ditugu, gero ez ahazteko, konprome? Zer? Txiribito, nola izango da hori nela? Hau maleta bat da, baina, entzun, entzun, txikotuz, kontuz, kontuz, kontuz. Ez, kontuz, ez da maleta arrunt bat. Maleta blindatua da, blindatua. Irekitzerakoan, kontuz, irekitzeko klabe berezi bat, klabe arriskutsu bat, earrizio bat, baiz, baire. Tira, txiribiton,
Eta orain, tortolika bakarri falta zaiguk, eh? Nola diok, mirrik dakarrela? Bidaia agentzia bat sortu duela mirrik? Mirriberia, sekulako aberia. Ai, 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 ai. Estupendamente, este puñimiño al xanduk. ¿Eta tortolika? Tortolika nahikoa ondo. Volantea oso osori xagok bintzat. Eta orain zer? Orain zer, nola joango gaitu Hawaira? Nola? Lasa itxirrizpio! Taller, txoragarri bat ezagutzen diat. Talleres Manolo! Bezeroa, beti kokolo. Ta bertara eman diat tortolika. Bye bye, friendline! Txiribiton, volantea, ipsifato! Zer, volantea? Ai, ama, martxa honetan leketxion egingo ditugu oporrak, eh, leketxion! Nola, volantea desagortu dela, hau, sabotaia da, kompota! Lasai, ez dago arazorik, mirrik konponezin dezakenik! Listo! Amona Marcelonen zidekarrian joango gaitu, eh? Mirri flash, ipurdian, pastas! Ale, ale, ale! Irteteko ordua da eta txartelak! Txartelak? Ah, txiribitori bai ez dela azkarra! Ba ez baire gorde egin ditu txartelak, ez da? Ez dauzkak txartelak? Baldarrak! Orain, berriro saldu beharko dizkizue txartelak doblete! Sentimo! Bat eta bi, aguazila etorri. Do txartela! Ez dira oso garestiak bintzat, eh? Ojo! Ide txartelak, 50 € balio ditik! Aizak, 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 txiribitori bi sentimo kobratu dizkiok, eh? Noski, denetara, 50 € eta bi sentimo balio ditik! Erdi bana, txiribitonek bi sentimo, eta txirrik gainontzako guztia! Zo, lapurre oskorra! Atxapuzta! Zidekarrean ez dira joan Hawaira, mirri! Japela, txirri, ibeti porrustaka? Mirri, hemen bi lagun kabitzen dituk. Bat eta bi, eta gu iru gaituk. Bat, bi eta iru, takitxo! Txiribitonek gainea, doble betetzen dik, eh? Baixakia, baixakia. Txiribiton, i barakaldon geratuko aiz, eta kitxo.
Aizak, txikitón. Tira. Ez adi horra jarri. Tira, potxolo, ya. Politxori, ez adi horra jarri motel. Txo. Txibitón. Alkondara hawaiano, orteroen abidaliko diat. XXXXXL. Eta amaka bat, pantxo egoteko, Eta opari pillo bat ekarriko dizkiago, ez da, Mirri? Tira, hi, alde itxeko ordua du, Mirri, ez dela, aduanak itxiko zizkigutek. Hau, kalapita, baina orain lagun bat bakarrik abitzen da hemen? Xosketa ingo diegu, norduan erabakitzeko. Ea. Dona, katona, txirrida, tontona, txirbiton, marona, mirridoa, pamplona, era! Kendu paretik, babolio! Planeta osoa zeharkatuko dut! Nire gexi zorrotzareki! Joko, joko, roko, joko, joko! Torpedo! Guazen, txikitok, ez dela kakan arrua hau akatuko du, guazen! Super txirri hautatu nau zuen,
guzti guztioi. Mila esker, thank you very much, merci beaucoup! Belar, hau boikota da, eh? Kompota! Eta mermelada, kaka mermelada! Zer gertatzen zaik, Mirri? Zer gertatzen zaidan? Papelaz, eh? Supereroi baten jantzia eskatu nian? Eta begira. Kapa distiratzua eskatu nian? Eta begira ze galtza sastarra. Kasko supersonikoa eskatu nian? Eta begira! Eskerrak, txiribiton orain dikene barregarriago geldituko den. Bai? Txiribiton, txipiron! Esaluen espezial jantzita etorri behar? Zer? Kapitain sekretua izela? Baina txiribiton, ibezelako kankainu batek ez dik inkognituan ibiltzerik, motel? Eta gainera, ikeren erridikuloa egin behar duk gainontzeko guztiak bezala, eh? Hasei, ni lagunduko diat. Aurrenik, kaskoa! Eta behin, to! Kapa! Ez du nahi, orduan, babero! Kompetizio absurdua hasi aurretik, benetako supereroi baten erakustaldia ikusiko dugu! Ikasi nahiena, hemen dator, puxtarri kapitaina! Puxtarri kapitaina! Bai! Ha-ha! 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 Dio! Dio! Txapuza, kapitaina! Ale, ale, hasi lanean! Eta ez du balio aurrezko txapelketa antolatzeak! Eberki, ganorazko superheroi batek argia behar du izan, abila, harina eta... Eta oso abile izateaz gainera itxura honekoa. Eta batez ere, oztopo guztia gainditzeko gai izan behar du. Txiribiton, ea ba! Hasi prestatzen, Txiribiton! Ea, Txiribiton, hasi eriketan! Bat, bi, bat, bi, bat, bi! Arnastu ondo, arnastu... Abiatu nahi duanean, eta... Hop! Balua, txiribiton, ziztu bizian! Pita, pita, txorizoa! Pita, pita, txorizoa! Txorizo mutur bat, burukat lago! Eta... Pita, pita, txorizoa! Txorizo mutur bat, burukat lago! Eta... Begin, begira daz galdu du bere abia puntua! Txiribiton, hile tripa potol horrek berriro ere traizioa egindik. Tira, argi dago lagunok, benetako superheroi baten, hau da, nire tamainako profesional baten erakustaldia merezi duzuela. Beraz, ikusi eta daztatu super txirri. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta! Listo! Capitana! Ai, omelena! Siobaa!
zapustu diakera bat, beraz, alde hemendik! Alde! Ospa! Alde! Garri saok, hemen supereroiak nolakoa izan behar duen dakien bakarra, supermirri da, esango dizuet, ze behar duen superheroi batek. Aurreneko hausa noski, guapua izan behar du, eta moñoñoa ere bai, gara ja, asko sobe, hile hori kiskurra baldin badu. Baina batez ere, sendoa eta indartsua behar du. Birri, indartsua! Baina iruretan kaskajoen ahia izda, mirri. Ni kaskajo? Bai. Ni kaskajo? Bai. Ni kaskajo? Bai. Amai, eh? Ba kaskajonek erronka botako dik. Tira, ze erronka? Esez, harritzar hori, leporaino altxa. Ba, mi azkatuta zego, hori. Bi vuelta, ya. Bat! Eta bi listo! Listo, pa listo! Zer egin duk, mirri? Aha, ze uste duk, eh? Nik ez dian lehiak eta irabaziko, baina ik edes. Postarri kapitain indartsua, bai! Honik ez du lehiak eta irabaziko, nik edes, eta ik esta ere, Barrabás, a fastidiarse. Ay, please, I do, the brush. Zer diok, egan egin behar duela, txiribiton? Baina hori ezinezkoa dut, txiribiton. Fisikoki ezinezkoa egan egitea. Aurreneko aldia izango litzateke historian, elefante batek egan egiten duela. Lehenengo aldia, humanitatearen bizitzan, pakidermo batek zerua zekarkatzen duela. Lehen aldia, askotan saltozta korrika, tortonika. Mantxurintzen ere badaki, txizkozoki. Malturrarena, egan egingo duk bai, baina tortonikaren gainean igota, eh? Baita neukere, baina zori erretza baita. Tira ba, guazin bidai egitera. Prest, txiriton! Eman makinari! Wow! ¡Yepa! ¡Abur! ¡Hace bonita, Txiribiton! ¡Begira, Txiribiton! ¡Begira, bona hostia! ¡Ara, ara, ara, ara! ¡Ta begira urmatxin menta ezkerraldean! ¡Ara, eta nurrutira go Bilbo! ¡Eta! Eta ospitala, xator batek baino bizte gutxiago daukak babolio!
dago puztarrik egaz, puztarrik zerura, zerura bai. Puztarrik zerura bai, bai, bai. Agur! Agur! Baduzu mutilik erosi, Eliza bazterretan txamponean zortzi. Onak balin badire ez dire garesti, gaizto balin badire probatuta utzi. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin harinak, oinak harin harinak, buru harinago, dantzan obek idaki hartan jorran baino. Agure zahar batek gaur gure amari, mandatu egin dio behar nahuelani. Gure amak errepostu nola man badaki, etxean baduela agurerik aski. Baratzeko pikuak hiru osto ditu, tantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin harinak, oinak harin harinak, buru harinago, tantzan hobek idaki harta jorran baino. Soaren lenguzina fina. Txirrikatezen. Ah, denda sofistikatu honetan munduko gauzarik exotikoenak salduko ditugu. Adibidez, adibidez. Loren Zarabiako nire lagunak Kuala Lumpurretik bidali bidan angoerlekin egindako eztia. Madarikatua. Tira, eta, oh, gauza gehiago ere, bai. Adibidez, adibidez, txinatik nire lagun nitxantxilik elegantziaren flagantzia bidalirit. Begira. Gontxo. Ai, ze zailaren pija izatea. Tira, orain, gure denda hau munduko kosmopolitena izateko gauza bat bakarrik falta da. Bezeroak, bezero dotore eta sentiberak. Ha, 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 ha.
Txiribiton? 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 Zenbat aldiz, esan behar diat, lurretik hartutako gauzek ez direla jan behar. Txiribiton, ka, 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 ka. Txirrikatezen. Txiribiton, hortera dau, ondo baino beto ikertu behar diegu. Osakidetzakoak, gara, Sobornogoitia inspektorea, eta bekario berria. Oh, aldez aurretik, mila esker zuen bisitagatik, ongi etorri! Pelota, boin, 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 boin. Zure alda denda txorongo hau? Bai, noski! Eta zure alda bibote mondongori? Aizu, nik ez daukat biboterik. Ez, oraindik ez, baina laizten izango duzu. Eta bibote oso arriskutsua baita. Bertan, zorriak azten direlago. Osasun publikoaren kontrako delitu egingo duzu. Eta atxilotu egingo zaitut. Tira, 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 soborno gehitia inspektorea, nik ez dut inolako arazorik izan nahi osakidetzarekin. Berehala afaitatuko dut. Miau! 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 Estupendamente, Txiribiton. Pentsatu diat, den dau, nibia izango du. Izena aldatu ingo zibat. Mirrikatezen, eh? Egun osoa, lanik gabe ingo diat, eh? Harta jorran. Eta, zurreko mukiak ateratzen. Iri zei lan emango dia dan, lanik honen emango dia, rekadista! Mia, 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 mia! Mia, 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 mia! Baina! Zerraio gertatu da. Oh, oh, den hankaz gora jarri duzue, den dena! Senyora, guk ez dugu esen egin, eh? Txintxo, txintxo ongara hortxe. Ez da baietz? Ba, zuek biok zineten, hemen suelto zineten bi txoropito bakarrak. Haizu, kurruztada gutxiago, eh? Denda honi. Horreindik ere kontu asko fataz eskigo, gabezi asko ditu. Adibidez, adibidez, hori, adibidez, bal duzu txingurrietarako komunik. Aizu, Donostian ez dago,
Donostian ez dago txingurririk. Da, berdin dio. Dida batean etor daitezke korrika urreztiladik onaino. Eh? Bizkor, bizkor, konpondu bada soa. Atentzion, txibiton, begira zer irakurtzen dudan. Hipopotamoak debekua izango dute zurriolako ondartza mainatzeko. Hemen dik aurrera ondarretara joan beharko duk. Mia! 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 Euskarrak botatzen dituen robota esmatu dute. Eta pilari gabe, mira. Hau, hemen guau politiagoa da, eh? Donostiako odone lortza alkateari peluka heavy metala oparitu diote. Nik hori erarren nioke regalatuko. Mia! Mia! Mia, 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 mia. Begira berri hau, kakusai gaiztoa kursal inguruan ikusi dute. Jopenaz, argi bini, eh? Ojo, eh? Ojo! Mia! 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 Alardeetan bezala. Bai, orain segi atzeko apaloiek txukuntzera, babolia. Baina, oh, hau gehiagizkoa da, hau onartezina da. Zu inspektore juligan arriskutsu bat gara. Eta zu berriz bekario, bekario tifosi basura. Hemen txerago, munduko bazakaturik iguingarriena. Gora kakusai, la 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 la. Txirrikatezen pikutara bialdu, eta mendik aurrera, kakamo kordoak eta zaldigorotzak jan beharko dituzte. Iso! Iso! Openez, haze korrika zaioa, eh? Neka, neka inda nago, haizue. Wow! Barkatu, señorita, barkatu. Katutxo bada! Katutxoa! Ezer izaita izautitxo hortan, atxeden hartzeko, lasai, katutxo. Tira, tira.
Mirri inspektorea eta txiribiton bekarioa. Gezur di Pinotxo alenak. Eh? Ziri galanta sartu didazue, eh? Gugues beraz, beraz, Mirri eta txiribiton, orain dion artean txukunduko duzue geltoki guztia. Tira! Buen jaitu gezurteroak, eh? Edo gezurteroak arra behin den, eh? Iezarin zen, txirrizpina, jopelas, pepetrolas. Mira, bai, arrazoi pixka bat baduzue. Nire txipiro xamarra izan naiz, ala portatu naiz. Beraz gauza bat egingo dugu. Irunon artean txukunduko dugu, garbituko dugu, geltokia. Urakin eta xaboiarekin. Eh, ura eta xaboia. Ura eta xaboia ez. Ura eta xaboia ez. Aizue, zein da hau? Nola? Diuz zaudete hori kakur zein dela? Intxortako tximaluze zikin osoa! Bera izan da denaren kulpantea orduan, ez da? Ha, ha! Eman dezaiogun badan berezi duen eskarmentua kakur zaini! Gertik ega! Cachurri mili puchi, cachurri mili pam. Carraca chuchu chimacula chete de bolicho tra la la churita morrita. Carraca chuchu chimacula chete de bolicho tra la la churita mu. Carraca chuchu chimacula chete de bolicho tra la la churita morrita. Carraca chuchu chimacula chete de bolicho tra la la churita mu. Cachurri mili puchi, cachurri mili pam. Cachurri mili puchi, cachurri mili pam, tachori la camora, shubani morila. Cachurri mili puchi, cachurri mili pam. Coco la bicholo lo pure calamo, momo mushaka la camera tuta, coco rojo cha cha cha. Coco la bicholo lo pure calamo, momo mushaka la camera tuta, coco rojo cha. Coco la bicholo lo pure calamo, momo mushaka la camera tuta, coco rojo cha cha cha. Coco la bicholo lo pure calamo, momo mushaka la camera tuta, coco rojo cha. Cachurri mili puchi, cachurri mili pa. Cachurri mili puchi, cachurri mili pa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri mili puchi, cachurri mili pa. Tachori la camora, shubani morila. Cachurri mili puchi, cachurri mili pa. Asmazioa hemen daukadanez, jakin nahiko nuke arrakastatxua izango den, ala super arrakastatxua! Iakun, iakun, zeze!
zer dio kristalezko bolak? Oi! Asmazi horrek sekulako burua usteak emango dizkizula! Burua ustea? Horrek esan nahi du... termostato hidroptikoa akaso ez dudala ondo erregulatu? Ja. Ba ez pare, funtzio binarioa berriz ere errepasatu beharko dutea. Txorra da gutxiago! Egin tira sokatik! Sokatik. Hau da grazia, gora besteen desgrazia! Makalae, Mirri Andrés, etorkizuna aldrebez! Ole, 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 ole! Kontxo, Aramis Ustel! Ni Graciana naiz, Graciana! Oh, Graciana Banana! Suizidatu eginda. Hau intrusismo laborala da. Hemen ni naiz profesional bakarra. Aizu, kaka egin dugu. Orain bolarik gabe, nola esmatuko dugu etorkizuna. Kartak era.
erabili beharko ditugu? Ah, egia da! Mous! Izugarri gustatzen zait tarota! Zuri tarota eta txiribitoni turuta! Baina, tarota oso gauza serioa da, txikito! Partidatxo bat! Ea asmatzen duzu nord izango den nire kurruskuskus! Oi! Impiusiblea, eh? Zu oso intxusia zara, eh? Kurruskuskus baten horrez, korroskuskus bat bilatu beharko duzu! Galdetu tarotari berehala, bestela, konjuroa egingo dizu! Lasai, senyora, lasai, eh? Eta utzi kanjuruak Australian bake santuan. Toro, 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 toro! Zat! Oh, Mirrinardo DiCaprio! Sentitzen dut, baina ni txiribitonekin komprometituta nago azken 34 urtetan. Pareja, de hecho. Ai, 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 aukera bakarra geratzen zaizu. Zinargai, obligatorioa! Marrasko kankaiu! Argazkiak ez dauka originalarekin zirikusia hundirik, eh? Baina hor konpon txiribiton! Txiribiton, dimortzioa nahi diat, ipso facto! Kurruskuskus, txiribiton, bazen gure maitasuna laua izetara aldarrikatzera! Ez, txiribiton, maitasun honek ez dizu inolako buruko minik emango! Amaika ikusteko jaioak era! Eta ala bazan, ala ez bazan, zer da bila kalabazan eta irten da bila Baraina ingo plazan! Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Pobre eta beraz jende askori, maixak ordatzen zaiguna, festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Santo Tomasen pentsatzen bada, feria ikustera joatea, beldurrik gabe etorri lasai, zabalik dago atea.
goizean plaza ikusiko da, gauza ederra izbetea, falta duena zerbitutzeko batago borondatea. Santo Tomaseko feria, txokizoa ta hogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Santo Tomaseko feria, txokizoa ta hogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Matrimoniala, doktore, doktore, gonditu da, bai, bai. Eta publizitate kampainarako leloare pentsatu da dokat. Adi, baldin bazaude xaltero, izan zaite nire bezero. Aurrera! Moñoña, ligoi profesional baten bila alzabitza. Yes, cupido. Cupido, estupido. Playboy sofistikatua naizenez, exhibizio eder sofistikatua ere ingo dizuet. Molatzen naizela. Aurrera! Jarraitu. Eskerrak oraindik txirri ploripondioa falta den. Hueltatu txirri huelta. Aurrera! Txiribiton, guaxen udaltza indiara, istipu honen berri eman behar diegu! Tira, zure kupido horrek oso kupida gutxi du, eh? Oso sentibera da, eta itzkoxoak entzutea gustatzen zaio, bai, olerkiak eta antzerako txorradak. Olerkiak, tira, entzun bada nire olerkia apala.
zeruko izarren artean. Bada bat bereziki argia. Lurreko nesken artean argitsuena zu, maitia. Apalegia, apalegia. Beste zerbait improvisatu beharko duzu. Bai, bai. Arriskatu, arriskatu. Tira, tira, arriskatuko dut, ba, arriskatuko dut. Enen eskato lilura garri. Begi urdin eta hile hori. Izango litzateke ikaragarri zuk baietza ematea niri. Beste zerbait, beste zerbait pikanteagoa, bai bai, beroagoa behar dut, bai bai. Pikanteagoa eta beroagoa nahi duzu, eh? Ba, eseri, eseri zaite zure bulegoan eta emango dizut demostrazio itzela segituan. Hori da, jarri, jarri lasai, zaude hor lasai, eh? Zelestina itxusi bat ikaso egin baino. Agur! Urrengo mondongoa. Kiskali egingo dut. Bai, bai. Kiskali! Opari mordoa beharko duzu, Andre gai aurkitu eta kurruz-kuz-kuz-kuz egiteko. Kalamidadea! Amuna Martxelonen errifakoarekin, etzara urrutira iritsiko. Zerbait finagoa behar da, finagoa! Finagoa, neska gazteak, seduzitzeko erregalua. Beraz, ateroporia. Puxika zistrina, neska gaztea esan dut, ez neska txikia. Ara bestia. Etortzen denean, labea txartu eta afaldu egingo dut. Bai, bai, afaldu! Ara, senyora, nik esango dizut, zu esalako Andregai pinpiña konkistatzeko, zer egin behar den, oso kabaleroa bainaiz. Azteko, lore txorta ederra oparitu behar zaio. Hau, adibidez! Ba, gauzak okertzen azte direnean, zure kategariako dama bati noski eserleku egokia eskaini behar zaio. Xatoz, jezarri, jezarri hemen, nire ondoan. Ba.
aplikatzen denean, azken taktika, ispiluarena. Ispilutxo, ispilutxo, esan, printzesa moño ñoni, zein den, gatzagatik, San Prudenzioraino, dagoen pitxurririk potxokinena. Pertsona bakarra esautzen dut, agertu orduko ispilua apurtzen duena. Nor da, senyora? Kapuxina, seguro, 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 seguro! Ederki badut bada, azken erregalia intxortako tximaluse zikin honentzat. Kategoriako kolonia Chanel 35!